Badaude bizitzan, inoiz itzuliko ez diren momentuak. Galtzeko beldur garen, momentu errepika ezinak. Eguneroko bizitzan, egin behar ditugun erabaki zailak. Benetan, garrantzitsua den lekuan egoteko eskubidea duzu. Goza dezagun kontziliaziorako eta arretarako kalitatezko denbora gehiago izateko dugun eskubidea. Gozatu zure denbora, gozatu zure bizitza, gizarte eskubideen, kontsumoaren eta 2030ko agendaren ministerioa, Espainiako gobernua.